Apa, ni Jone Landanaz eta Mungia Zainduzek asteburu honetarako proposatu dozkon super egitarau honetan, ba, postre bat egingo dut. Lehenengo esan behar dut zuen, nien asela honetan profesionala. Enaz aditue, aritue bai, askotan ibilten aselako postreak eta gauze gozoak iten. Baina, bueno, honetan ez dut lan ikiten nik. Eta gaurre ekarten dut zueten postrea, ba, Kringle Estonia gehituten da. Kringle Estonia, ba, Europako iparraldetan egiten den, iparraldeko herrialdetan egiten den postre bat da, batez ere Gabonetan edo urtegunetan oparitzen dana. Baina, bueno, edo zein aitzaki ona da zeuse zelebretako, hasik nik geurre egingo dut. Postre hau iteko nik termomix erabiliko dut, baina egon tranquil, esteko zuenok edo beste robot bateko zuenok, edo esteko zuenok, ze aukera pilo egingo emongo dutez horre barik behiteko. Eta horretako behar dugu zen osa aiak urre bat dire. Urune, zurie, azukera glas moduen berea da oso txikitute, hau txinte, eta hori etxean ezin badozuein, supermerkatuetan be saldu iten da. Mantekilla dugurine, intxurrek, limoia, kanela, esnea, legamia, freskoa, upanadritan eta saltzen da, eta supermerkatutan bere. Eta oin badau supermerkatutan. Eta arrutxe. Eta arrutxe banatu dugu alde batetik zuringoa, eta bestetik gorringoa. Eta bueno, errezeta gazazteko lehenengo orea egin behar da. Hau trentza bat da, bai, barrutik betetute doana. Orduan lehenengo orea egin behar dugu. Horretarako, lehenengo behar egingo dugune izango da, bai, azukera eta limoia txikitu. Botakotez, 30 gramo azukera, bai? Ia, 30 gramo azukera. Pasa guinaz, kendu ingo txeta putxuet. Largo suabe, ez dugu ingo. Hortxe. Putxu begira. Bale. Eta, irulau tira limoianak. Limoian tirak hartzeko, bai, aleginduko gara beti, alde zuririk ez hartzen. Ze alde zuriek emoten dozkuna da, mingotza izetea. Orduan, alegindu alde zuri alik eta gutxien hartzen. Bale? Olantxe. Iru eta bestera betako txet. Bale. Oin, azukera kenduko eta metik, gero beharko dugulako aputxu bet gehiago. Ingo dutena robotagaz da, txikitu. Bai, zue, robotik ezpadeko zue, baina ando zuena da, bitu. Toperekin niko dut, txarak eta. Ezpadeko zue robotik, ba, azukera glas moduen, limoiagaz aputxu bet nahazten. Hemen emango dutena da, azukerari limoitoke hori, egon. Bale, bueno, peitzu, zena dutu da. Haber ikusten da zuen, eh? Indana da, azukera eta limoia nazten. Bale, aputxu bat gehiago pongo txet, ze limoik ira dutu da azkezor. Haber, besta apur bat gehiago, eh? Dena ondo txikitu dan. Bai, behitu hain edo ento dago. Indoguna da, azukerari, ba, limoi toketxu emon. Ikusten dozue? Bale, oin, urrengo pasua. Azukera eta limoi batera deko gunean, ingo dugune da, esnea bota. 120 gramo, esne. Eta ostean, gurine, 30 gramo botako dutxego, bale? A ber... Hola, naputxu bet gehiago... Hortxe, bale. Oin, levadura, hau. Panaderien bere topako duzu edo supermerkatutan, neberan arruan. Neberan barruan. Bai? Hau neberan gorde berda beti. Freskoa dalako. Hau da, hau di egiteko eta erabiltzen dana. Eta ez da kimikoa moduen, hau supermerkatuetan, badiku. Bale,
Eta tapen ipiniko txet. Eta dara naztuko da. Hau, zuek ez badeko zuen robotik, inaldo zuena da. Zu kasula baten txikitzu beten, zu oso suabeagaz, badana txikitu, dana naztu, levadura eta dana desegin arte, ba, bueltak emoten. Bale? Ba, nik ben minutu betekiko dut, baina, bueno, zuek ikusi dana ondo naztuten danean, ba, baita egongo da. Oinago gara beste osagaiak botatu. Eta, bueno, hori, nik kringel estonia hau egingo dut, hori egiten hasiko gara, eta gero horiak behar dau bere denpora. Bai, ordu bete egon beharko da apurretana fermenta arte. Bueno, eta hau badoa txikizuten, legamia bere badoa desegiten, así que, hori, txenango dugu 10 segundo. Igual zo beste robot bateko zuen, edo beste esto batzuk, ba, bueno, itxi gora bera, bai? Vale. Hontxe. Oin botako dutxegu, gorringoa, bai? Eta gorringoa botatzen dutxuna, zuringoa ez bota, gero erabiliko dugulako, kringela apuru eta apaintzeko. Bale, gorringoa. Eta barril ipingo dugu, tapa zuen, zuten iten bada zuen, segidu hau dana, ondo naztuko dugu. Eta oin urune botako dutxegu. Urun zurie, bai normala, eta 300 gramo beharko duguz gure kringela aiteko. Honek pesetan dagoenez, ba hemen ipinik kalkulako dut. Bale. Hortxe. Taputxu bet gehiago faltadako. Ez, bueno, ez du gure paseu berez. Hortxe, bale, 300. Eta hoi, gatz aputxu bet botako dutxegu. Gatz aputxu bet. Eta, ipingo dugu hoi, banana aztuko dugu barriro. Hau ja, zutetik, makina hori egiten bazauzea, urune botaten dutxegunean ja, atarako dugu zutetik. Bale, eta ni hoi, niten abilena da, hemen da, dana ondo, amasetan, bai, beraz, zuek zuen iten bazanezea, atara zutetik, bota olako bol baten, urune bota, eta hasi dana nahazten eta dana ondo amasetan. Bale? Danari, danak, eta osagai danak elkartzen. Eta, bueno, honi iten abilena da, orea, bai? Orea amasetan akabaten danean, atarako dugu, da ikusiko duzu ezelan lotzen dan. Eta, lehen esan dutzen moduen, reposetan itxi beharko dugu, ba, ordu bete inguru. Ostean, bai, nik kringela betetuteko, aukeratu dut kanela eta intxurre. Baina zuek, gure dozun moduen betetu aldo zuek. Izen alta, bostekik, txokolatea gaz, itxel, klotu berdala, mermelada gaz, ezakit, fruta la matega, melokotoia furtetegaz, eta, bueno, zuei guztetan da txuena, bale? Baina bain nik gomendatzen dut zuek beti frutu lehor batzuk ipintea, hor kruntxi-kruntxi biteko, bale? Eta, bueno, hemen hau da dena dabil, ian bai ezko da uste botaten, eta amasetan dabil, eta badoa hori aite, eta, bueno, oin beharko dugu, leku garbi bet, bai, horiari aputxu bat forma emoteko. Asi que garbitu ondo nikon barbilekot, garbitu ondo lan maigania edo, eta forma emoko dutxego eskuegaz, eskuek be ondo garbitu. Eta hau, eukionek eosagaiak segero erabiliko dut. Bale? Ia mai ez da, oskuek duten ere. Bale. Bueno, hau hoi, ingo dugune izango da, betxu. Zeran, zuek eskuek gaziten bazabizea, ba, oin joango da txue, salotuk joango da txue, hola, lotzen, bai. Hau, betxikot. Oin ingo dugune izango da, bola batin.
Horretarako, bai, inberdoguna da, ba, bola bat iten joan. Betu, kanpotik, ben betik, barrure. Betik, barrure. Pueltak emon, betik, barrure. Bai, beti holan. Betik eta gorantza. Holan, bai? Eta azkenean, ba, bola txubetin. Bai, ikusten dozuen. Hau da, kringelan orea. Hau, honekoin, fermentauin berdeu. Asi que, itxiko dugu, holako bol baten, bai? Papel edo film transparentea gaztapaigo dugu. Eta, ba, hemen itxiko dugu, ordu bete inguru edo. Holan txe. Eta honekoin inberdeguera da, handitu eta, eta fermenteu. Asi que, holan, ordu bete. Bueno, ordu bete inguru pasa da, eta behitu gure orean zenbetan ditudan, bai? Legami egin dugu ere beharra, eta hasia gara ja montatea gaz. Baina, bueno, hasi baino lehen hau, lehen ez dakit ondo esan badot. Bai, robotazteko zuenok eta eskusite lingo dozuenok, bai, lehenengo eta behin hori pauzuek berdine jarraitu behar dozuez. Azukera eta lingoia txikitu, bai? Eta gero, esnea gaz eta legami eta arrutzen gorringoan aztu. Izen alda edo egin aldo gola kasula txikitzu beten zuen suabe zogu kinde, edo ez pabere esnea beroa bota. Bale? Eta gero ba hori atara, eta berotan dagoenean urune bota, eta purka-purke nahazten joan, eta osagaina joango dire dana integretan, eta ja, eskue sartuako dutxe zue, eta ondo horatu. Bale? Bueno, segiruko dugu. Lehen hau, laba berotan ikiniko dugu. Egun dalaro egradutan, bale? Eta hori montajea ikiniko dugu, behitzu. Gure horrean bentekogu, hau plastik kenduko txegu, eta garbi dauen, horan egin baigan batean, botako dugu urun aputxu bet. Bale? Ezperetako, botako dutxegu, eta gure, behitu, horrean, ja, azira aputxu bet. Bai? Ogorreko dugu ametik. Eta, bueno, ez dugu lar asko mugiduko bez, bai. Oin, hartuko dugu, holako rodillo, ui, holako rodillo bat. Igual ez deko zuen etxean, bai. Baina, seguru nau, ardo botile bat badeko zuela. Ardo botile ondo garbitu, eta nire moduen, forma emoten hasi, bale. Ziko gara, holan, mugidu, ore ondo, bai, ez peretako. Gure helburua izango da, lauki zuzen bat egitea. Lauki zuzen baten forma emotea. Bale? Hola, gainea zal guztitik ondo zaharru. Honek, honek masean, antzandiedeko, gabonetako erreguneko roskoian masean, antzandiedeko. Horregaz konparatuko genuen, ez da barbine, baina bueno, oso antzekoa da. Ondo zabaldu. Bai? Holan eta lehen duko gara hori daukizu zen, edo karratu forma emoten. Bai? Hola. Giritzi gora bera, holako zuzak. Bale? Hoi, hau betetuko dugu gure dugu rellenoagaz. Nik hartu dudaz kanela eta itxurrek. Baina lehen esan dutzu erana, txokolatea gaz, oza, lotzen da super gozo. Edo mermelada gaz, edo krema gaz, edo gauze gaziek gaz bere bai, eh? Gaztaia gaz, pernille gaz, itxe bere lotuko zan. Bueno, bale, hori itzeko nik ingo dutena da, bai, mantekilla putxuet bota, berroge tamar gramo edo, izuen, bale, hor dau zeroan, hau, honena da, hotze zegotea, bale, ondo berrin duteko. Hortxe, putxu gubile, uste bale gubile. Eta azukera bere botako txep. Ingo gotena da, kanela zaporea deko, mejunje zuen. Bai, txeran, bollera txueltar duko. Ba, nik hemen botako txet berro irurogei, berro betan margaramo inguru. Bale?
Ingo duguna da, olako nazte bat, kanelagaz, mantekilagaz eta azukeragaz. Eta, ostean, kanela. Biko jarraka dago. Bale? Dikipingo txestapa. Eta, aparkatu, intxurrek bere, baina intxurrek gero botako dugu. Bale? Amen. Eta hemen egongo da, dana nastu inberda, ez da berriko horrezkoa, bero ikintea, ze gure matria, gure guine dau, nahiko berotzu, ordu, guetan ematen dutzu gunean, bat ez egiten joango da. Zue bere, ez badeko zue robotik, olako bol baten, mantekila temperatura, hola, nambipe temperatura, eta dana nastatzen joan, mantekila, kanela, eta azukera. Bale, ondo dana nastu arte. Bale, hemen niko bat amaz segundo, ikiniko batzitez. Bale, behitu. Dana ondo naztute dauenean, a ber, txer bine. Aputxu bete, ez da ondo naztu hori nio, aputxu bete gila gutxiko txet. Bale? A ber, atxeren dut, usinio terrible dut. Hola, aputxu bete gila, ia ondo naztute. A ber. Bale, beto, boin bai, olako krema bat inda, bai, guztien dozuen mantekila, kanela eta azukeragaz. Ordu nik ingotena hori da, hau, nire ore honetan, zabaldu, bai. Zerako dutana ona. A ber. Olako espatula badeko zue, errez hau ingo duzue, zaztu zue zebitxiko bolean. Bale. Horatxe. Eta hori negoko jaragaz, ondo zabalduko dugu, gure ore guztitik. Bai? Horatxe. Ezkinetatik bere bai. Baina, bueno, hori, txokolatea gago bere, terrible lotzen da, eh? Kolane krema bategaz, super gozo. Eta holako oinegunetan pilo bat denbora deko gure gauz egiteko, pues, hain no bat. Holan, ondo zabaldute. Bale. Oin, gatzena dator, baina adi egon eta ikusko zuen, zerrezin oso. Bale, dana ondo zabalitikunean, ingo dugune, hau ez dugu behar eta kendu ingo dut. Ingo dugune izango da, behitu, urrengoa. Joango gara, apurke, dana, holako rollito baten, biltzen. Bai, loizuten bada egon traiki. Ez tegoan gure. Eta joango gara holan, bai, gure horrea, biltzen. Bale? Eta, usten zuen, holan ingo duguna da, rollo bihurtu. Eta hori, hartuko dugu kutxillo bat, eta itxiko dugu solako bi atxamarra, bai? Eta erditik moztuko dugu. Bai? Erditik moztu dugu, moztuko dugu. Eta ikusten duzue, nolak kapa guztiek, ikusten dire, bale? Ez dugu perfecto inbeakze, ondo lotuko da ikusko zuen. Baina, ondo zabaldu, kapa guztietara berarte, endu arte, bai? Usten da zuen. Bale, oin, trenza bat ingo dugu honegaz, bai? Beti ukiber duguz, kanelaz betetako aldeak gorantza. Ordu inongo gara, behitu.
Hau, putxu edure, a ber, putxu edia goztuko dut. Bale, behitu. Alde hau ganetik. Eta hau, betik. Alde egin du, politena horan goien lotxe. Eta oin, jongo gara bat, trentza egiten. Nei? Trentza egiten. Hortxe. Eta beste guantatxu, eh? Lan lusatzen badugu, gure maza estiratzen badugu, inaldugu bere bai. Bale, hau, indedeko gunean, oin, bilduko dugu dena, olako, ba, koro edo roskoi antzeko bat iten. Bai, zabaldu aldotxo guaputxu bet gehiago. Eta, oin, hau, labako bandejan iziniko dugu. Labarako balio dagoen bandeja bat hartu, eta beti ipiniko dutxegu labarako erabiltzen den papela. Bai? Labarako erabiltzen den papela bandeja banean ipini, eta gure roskoia, gure kringel estonia, badau prest laban sartzeko. Ikusiko zuzeko alitu lotzen den. Laban, 20 minutu inguru, 180 gradutan, eta beroan, goien eta behan ipinite. Labara doa. Lasterkontako txuet. Ez da izuzela da usineko, super usingo zoa deko. Oningo duguna da, ganeko aputzu eta pain. Orduan horretarako, kontu handiz, bera dagoelako hartuko dugu kringela, eta horlako plater politz batean ipiniko dugu. Gabe? Ordu. Horrek badiko. Izan dutzen moduen, glas azukera behar dugu. Bai, glas azukera supermerkatuetan eta saltzen da. Baina nik robotean egiten dutenen, robotean ingo dut. Eta ingo dutzetena da glasa bat. Bai, horretarako behar dugu azukera glas eta zuringua, arrotzen zuringua. Botako dutez nik, ba, 50 gramo edo azukera. Eta txikituko dut robotean, zarateiko dugu, eh? Baina, hau txea egiten bari, zartzukera hau txea egiten. Hogei segundu dut egiten bari, eh? Baina, gitzi gora bera. Bale, oin, behitu, indan ala azukera, hau txe. Baina, pausu hau, padozu egurein, supermerkatuetan saltzen da. Bale, eta ingo dutena da holako pol batean, bai, zuringoa, eta azukera gota. Birrindu duten, azukera. Zerik ikusten bada, eh? Hora. Eta oin, hau, ba, tenedor bat egaz, zubertokuna da, glasa ekin joan. Bale, ondo, guetak emon, glasa bat egin arte, bai? Glasa da, hori, azukera, eta arrutzen gorri ingo zuen, usten duzuen. Ondo, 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 nazu berda, eh? Bale, oin. Nikolako pintzen batega zingo dut, baina zuek etxean espadeko zuek. Koliara txubeteraz behin aldo zuen. Lehenengo, intxurrek botakotaz. Bai, intxurrek nik kanpoan ipingotez, baina, eta holan barrotik sartukotez, baina, zuek aurreko pauzuen bezartu aldo zuez, bai. Kanela bota dugunean, mazan barruen, orean barruen, hor bere, ba, bota aldugu, sartu aldugu fritu lehorrek, nik intxurrek hartu gotez, bera, urrek edo, almendrak edo, gure duzuen intxurreko zogo zolotzen dire. Sartu aldugu, eta bota aldugu ganetik. Bale, holan ganetik edo barruen.
Bale, hola, batxo, zuen guztore. Bale, oin, hau indela bola, ba, pintzela gaz, barraz topotxo, bai? Holan eta beroa gaz, hau bere egiten jongo da. Azukera, emango da txok, tonto txue. Eta brillante, brillante lotu da. Bale, ba holan, apotxo bet, margoztu, eta otxituten itxi. Eta holan, ba atxoalatzek intzauen pastagaz eta postronegaz, edertu gauz. Así que, galera gero, kirol saioak aserre aldo guiaten dugun guztie, así que, edertu. Bueno, ba, espero dut behintzen parte txubeten nira zentreten dute egon izena, eta, ba, animatzen zaituet, zu hori bere, bos, holako gozeik etxean iten, bale? Así que, osasun edan otzako, eta, bueno,